bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Gipuzkoan alde bat badegu Goierri, handik alkartu gera 10 bertsolari. Itzau eman diogu guztiok alkarri, bertso batzuek behar dizkiagu jarri. Geroak jakin dezan gaurkoaren berri. Abixatu nioan ba? Lo hartuko zian. Florentino, ez alintzen atzo beraren gana joateko abei pintxoa erostea. Bai, baina tratua egindakoan kalera jetxegintuan eta ni lehenago etxeratu ninduan. Behan du, Jose Miel. Garaiz etorri banintz, ninduan naizena izango. Geldik mesedez, eta isilik, ez da dila inor mugitu. Ederra, goi, karreristak esprinean hartzeko. Zer moduz behia? Begizulo handi xamarrak zeuzke, Jose Miel. Bai? Eta hin non dauzke, begiak. Florentino, ez didak oraindik esan zegai hartu duan bertxotarako. Ez diat esango. Banian susmoa, Florentino, nere behi pintxo ederrari jarri dizkiok bertsoagik. Litekeena dek. Auskaloze gezur asmatuko dituen. Baina ezingo dek esan begiak zuloetan ez dituenik, Florentino? Barkazak, gazte, ze haria izen zuten? Ea, utziak. Bo, Marley, bota sakak azarrau. Entzuntzak hau. Begiristain, zeberio lehena, iraola, mendizabal, goiburu, murua, alto txiki, zeberio bigarrena, igartzabal, goierriko bertsolariak, munduko musikarik onena. Ustuagatik aspila, edo langile bat hila, agintariek nola eduki. Ulertu aldek, azpila dek gu bezalako atorranteak jaten degun ontzia, ulertzen? Azpila ustutzen zigutek, gero eta gutxiago irabazten degulako, eta ezin degulako gatzarena ere egin, ulertzen dek, berriz jarrikoiak. Entzuntzak, murua dek. Ustuagatik aspila, edo langile bat hila, agintariek nola eduki herria isila, ekartzea droga pila, hortxe dago maratila, inortxo ere saia ez dadin askatasun bila. Maixu on batek guretzat asko, nola ez du balioko. Lazkao txiki zeran mailatik, gora etzaitut ioko. Zu mundu ontan behar zenduan,
bizi bat baino gehioko, danak parrezka jartzen dituzu, egindako hitz saioko, zu bezelako figurarikan, oraindik ezan jaioko. Hau viajea, Jose Miguel. Hau viajea Goierriko bertsolariekin. Aralarren neok oraintxe. Ona viajea orduan. Viaje latza. Viaje latza, otea ekartzen ibilia laiz. Geren denboran entzun dizugu, atera aldi ederrik, bestek ez duen zerbait badezu, seguru ez dakit zerrik. Txiki haundia ez eralazu, esatea da alperrik, guk askotan ez emanagatik, merezidezun eskerrik, zuzeran bezain izar argirik, ez dauka gure Goierrik. Kakazar, haudek, hau Florentinoren bertsoak entzun gabe emantzioat kasetean nik gazte horri. Eta seguru neo xenpelarrek betroiari jarritakoak baino handiagoak bota dizkiola arraio horrek nere behi pintxoari. Utzi egin beharko didak pixka bat entzuten. Florentinok behi pintxoari bertsoak jarri zizkio eta ordainak eman beharko zizkioat. Marijuana probatu nahi alduzu, ederra. Marijuana? Ez, nik Juana Mari probatu nian. Juana Mari? Latza. Latza? Ote gainean? Gainean, azpian, alderantziz, bategoz bestera, latza. Harrigarria zera benetan, gauza garbi esateko, haunak sortuak guztionzat, pozgarri bat izateko. Zure denboran etzera izan, Euskal Herrien kalteko, inoiz egun bat iristen bada, zu mundutik joateko, utziko dezun utxune hori bestek ez digu beteko. Behi pintxoaren begiei jarri berrizkioan, Florentino. Zer? Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu, herririk herri ibili zinan, gehienean umoretsu, goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu, txiste kontatzen paregabea, ta bertsotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.